Jende andana bat elkartu da atzo Irun eta Hendaia artean iraganden manifestazioan. Hain zuzen, mobilizazioaren bidez, migratzaileen eta hauekiko elkartasuna adierazten duten ekintzaileen kriminalizazioa salatu dute. Gogoratu behar da, aste artean Baionako auzitegian 7 ekintzaile epaituko dituztela korrikaren egunean etorkinak muga pasatzen laguntzeagatik. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Beskoitzetik agurtzen dugu. Atzo bertan iraganden manifestazioaz gain, Hendaiara joango gara. Hendaiako Abadia gaztelura azken 3 asteetan arraberritze lanak egin dituztelako. Ongi etorri iparraldearen orenera. 2000 lagunetik gora elkartu dira asteburu hontan Irun eta Hendaia artean iraganden manifestazioan migrazio politikak salatu eta Euskal Herria harrera herria dela aldarrikatzeko. Migrazio politika hauek hiltzaileak direla eta bertan bera utzi behar direla, Europak esartzen dituen politika migratorioekin amaitu egin behar dela, milaka lagunen bizitza arriskuan jartzen duelako. Minutu bateko zaratauneak hasiera eman dio martxari, mugan bizia galdu duten etorkina komendu ondotik. Ibrahim Jallo, Abdurrahman. Hain zuzen, 2021etik 9 dira bizia galdu duten migranteak muga pasatzen saiatzean. Estatuen partetik garatzen diren politika hiltzaileak eta eskubide urratzaileak direnak. Mobilizazioaren bidez, iazko korrikan, 36 etorkini muga pasatzen laguntzeagatik Baionan bihar auzipetuko dituzten ekintzailei babesa helarazi diete eta haien kargu gabetze aldarrikatu dute. Hain justu elkarretaratzen antolatu dute ordu batetatik goiti. Politikari gira politika horiek salatzen eta horretarazi behar da 7 inkulpatuen artean badirela gure hirukide ere. Horien kontra egitea oso larritzak jotzen dugu, elkartasuna ez da delitua eta babes oso eman behar diegu. Jakus salatzen dut autoinkulpazio kanpainan jada 3000 lagun inguruk eman dute izena, hau da, simbolikoki beren burua erruduntzat jotzen dute 7 auzipetuei egozten dieten ekintzan parte hartu zutela esanez. Talde antolatuan migranteak mugaz pasatzea eta aterpetzea egozten diete 7 ekintzaileei, eta beste behin, karguak erretiratzeko eskatuko dute, elkartasuna ez dela delitua aldarrikatuz. Bisitari desatsegin batzuk kanporatu nahi dituzte Baionako Euskal Museoan. Pipien bisita izan baitute, kantitate handian eta ez nola nahiko pipiak hazkunde arina duen espezie bat etorri berri da, Kalimaderu solidus izen zientifikoa duena. Afrikatik Portugalera eta Kantauriko ostaldetik onaino iritsi den xomorroa. Lehenik eraikinetan ikusi ditugu ziroak, gero objektuetan eta obretan ikusi ditugu ere ziroak. Eta bazen bipi berria. L'important c'est qu'ils ne prennent pas possession du musée. Ez genuen nahi museo oso hartzerik, beraz, d'éradiquer le problème tout de suite. L'urgence était telle et les experts, y compris ceux qui sont venus de Marseille, eta dituek esan ziguten bere ala esku hartu behar genuela. Kalteak zeudelako jada museoko paretetan. Nous avons effectivement constaté que la vrillette commençait déjà à faire des dommages dans les murs même du musée. 3 hilabetez itxita izanen da museoa. Eta tratamendua gaur bertan hasi dute. Bidaso aldean Hendaiako San Bixintxo elizan adibidez desmasiak egin zituen eta ekainean atzeman zuten museoko bigarren estaian. Bildumetako zenbait pieza ere unkiturik ziren jada. Eme bakoitzak zuran 100 arrautz errun ditzaketela ikusita bere alako interbentzioari ekin diote. Eta den antolatu dute piezak eta altzairuak estalita eta tratamenduen arabera egokituta. Lehenik eraikinaren zurezko egitura molde tradizionalean tratatuko dute eta behar duten piezentzat artelanen 2 herenentzat tratamendu berri bati ekingo diote Austriako enpresa batekin, Versailleseko
ontomologista gomendatuta. Bila handi bat antolatzen dute eta han objektuak sartzen dute eta beroarekin aholtzak kentzen dituzte. Prozedura artelana espazio itxi batean sartu, temperatura igo, 45 graduraino gutxi gora bera, zomorroa egosil arte, eta bitartean ezetasuna mantendu, artelanak kalterik ez izateko. Kasik 1.000 euroko operazioa, eta hori 3 hilabeteotan galdutako bezeroen kantitatea gehitu gabe, 25.000 eta 30.000 euro artean kalkulatu dutenaren arabera. Hendaiako abadia gaztelua 1964ean eraikia izan zen, eta geroztik garaiko antzeko itxura mantentzen du besteak beste urtero egiten diren arraberritze lanei esker. Urtero 30.000 euroko aurrekontua duten arraberritze lanak dira. Eraikinaren jabeden zientzien akademia eta kudeaketa arduratzen den Hendaiako turismo bulegoak urte hasiera baliatzen dute gazteluaren irudia freskatzeko. 3 astez publikoari ateak esten dizkiote eta garai horretan adituak buru belarri lanean ari dira denborak izorratu dituen margolan eta objektuak konpontzeko. Aditu horien artean dago Fabrice Mo. Badira 20 urte gazteluko kontserbazio lanetan parte hartzen duela. Pintzela eskutan 25 urtez margotuak izan ez diren dekorazioak konpontzen topatu dugu Virginie Tabadiren apaingelan. Bere erranetan lan gehien eskatzen duten arraberritzeak leiho inguruetakoak eta pasabideetakoak dira. Jendea etengabe ibiltzen denez beti badira marrak paretetan eta baita kolpeak ere. Des petits problèmes sur les murs, des rayures, etc. et des coups. Hala ere, buruko min asko ematen dizkionak eguraldia da. Hain zuzen gaztelua itsasotik hurbil dagoenez eta klima aldaketa hor dugunez, tenpestak geroz eta azkarragoak dira eta horiek ere eragina dute gazteluaren kanpo zein barnean. Euria teilatutik pasatzen bada paretetan sartu eta bertan dauden pinturak handeatzeko arriskua dagoela azaldu du arduradunak. Il y a des salpêtres qui apparaissent, des sels qui apparaissent et donc le décor peint s'en va. Arraberritze lanek indar asko exigitzen badute ere, historian bere aztarna uztea albidetzen dio eginkizun honek Fabrice Muri. Magikoa den zerbait. M'inscrire un petit peu dans l'histoire, on va dire entre guillemets, de ce lieu, parce que c'est magique. Ia 74.000 pertsona errezebitu zituen Hendaiako abadia gazteluak. Arraberritze lanak bukatu eta berri izateak irekiko ditu urtarrilaren 28an. 3 asteen etenaldi honen ondotik Hendaiako gazteluko observatorioa ere irudi berri batekin itzuliko da. Zientzien Akademiaren xedea da observatorioak 1975ean zuen itxura berreskuratzea eta horretarako orain arte publikoak ikusi ez dituen objektuak observatorioan ezarriko dituzte. Aurtengo arraberritze lanetan kontserbatorioko erlojua astronomikoetan ezarri dute arreta. 1975ean zuten tokian ezarri, garbitu eta espero dute berriz martxan jarriko dituztela, behatokiko taupadak berriz entzuteko. Horien artean daude 100 minutukoak izateagatik zientzian bereziak diren bi erloju hauek. Ostiralean abiatu da Biarritzen FIPADOK nazioarteko ikusentzunezko sorkuntzen festivala. Jaialdiari hasiera emateko ekitaldian momentum dokumental musikala eskaini dute. George FIPADOKeko lehendakariaz gain epaimahaiko kideak eta baita Biarritzeko auzapeza ere presente egon dira zeremonian. Otsailaren batera arte orotara 150 film eta dokumental eskainiak izango dira. Iazko edizioari alderatuta 118 gehiago. Aurtengo edizioak arretandia eskainiko die isilean gelditu diren istorioei. Gainera, FIPADOK jaialdian aurten 4 film euskaraz azpititulaturik eskainiko dituzte. Tardes de soledad, Que cela se cache au nom de Trump et une famille. Festivalaren bukaera arte itxuin barko da jakiteko zein sorkuntzek irabaziko dituzte epaimahaiak banatuko dituen 16 sariak. Horietariko bat berria izango da aurten, giza eskubidei lotutako aitorpena. Ikusentzuleok Biarritzeko Malandean Ballet konpainiako kideek eskintako dantza honekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!